etorriak guztiok, prentsaurreko honetara. Muy buenos días a todos. Egunon eta ongi etorriak izan zaitezte. Dakizuenez bezala gaur saio ofizialean lehiaketatik kanpo Bigas Lunak idatzitako Bigas por Bigas. Eta filma aurkezteko luxu bat daukagu hemen, izan ere Jordi Molla, Anastasia Gijon eta Leonor Wondrin dauzkagu filman agertzen direnak, Javier Bardem, ere koproduzitzaile moduan, eta Carmen Sanz, Celia Oroz, Bigas Lunaren emaztea, eta Santiago Garrido zuzendari teknikoanik. Nahi nuke zuetako norbaitek esplikatzea hasteko, izan ere proiektu berezi xamarra baita, ea nola sortu zen. Arratsalde on denoi. Carles Sanz naiz. Kokatzen ez nautenentzat, trizikleko kidea naiz. Eta film honen produkzioaren parte ere bai naiz. Bigas por Bigas hau sortu zen 2013an, Bigas Luna hil ondoren. Orduan, abiapuntua nahiko emozionala izan zen, hemen presente gauden denok, bertan gaude, ez soilik arekin lan egin dutelako, baizik eta bereziki, arekin tratua izan zutelako, eta arekin tratua izatean aurkitzen da persona bere biziko bat, bere gizatasuna, bere eskuzabaltasunagatik, bere distiragatik, bere filosofia propioagatik, nabarmentzen zen, izan ere izaera berezia zeukan, oso seduzitzaile petoa zen, eta denborarekin irabazi egiten zintuen, harik eta niri dagokidenaz behintzat. Nire lagun mina baizen, hil zenean konturatu nintzen, Bigasek alde asko zituela, gaitasun artistikoa bazeukala, baita humanoa ere, nahikoa guri iruditzeko iaia injustizia bat, haren balio horiek ez konpartitzea, ezagutzen zuten personekin eta batez ere ezagutzen ez zutenekin. Berehala, harremanetan jarri nintzen Feliarekin, haren emaztearekin, Javierrekin, Kik Kamin ere bai, hemen daude, Luzer Reina ere bertan dago, ekoizpenaren parte izan delako, eta interesaginen naukan haren alde zerbait egitea, dokumental baten bitartez, izan ere premia bat zegoen hori zabaltzeko, edatzeko, haren gizatasunura, haren izaera. Zeliak esan zuen baietz, proiektuan baldin bagenden berak alde egingo zuela ere, eta hortik abiatuta zailtasuna zen nola adierazi gure ikuspegi hori. Carmen Chavez gaur ezin dugu izan gurekin, baina Bigas eskuma izan zen azken urteotan, eta ideia aparta izan zuen. Aipatu zizkigun zinta batzuk biltegi batean zeudenak, bertan, eta hori bideo egunkari batetik zetozen, urte batzuk eman baizituen hori egiten. Bigasek kamera bat hartzen zuen, DV8koa, eta eramaten zuen, guk mugikorra eramaten dugun bezala, mai baten gainean jarri, edo zen bileratan, edo zen topaketan lagunekin, otordu batean, askotan arduratu gabe planoa bilatzean, edo ez, zen bakarrik beste apendize bat, beste eranskin bat, ikusentzunezkoa, ze bera ere maite mintuta zegoen ikusentzunezkoarekin. Eta handik iritsi ziren, biltegi hartatik iritsi ziren zinta haiek, eta ideia ona iruditu zitzaigun ikusten hastea, Bigasek zer egin zuen. Zinta horietan badaude parte batzuk, une batzuk, haren bizitza personalarena, baina beste persona batzuekin partekatzen zuena,
Eta iruditu zitzaigun hori zela modurik onena, Bigasek bere burua ezagutera ematzeko. Berak eraikitako gauza baten bitartez. Film hau zinte horiek bidez landu da, lan ikaragarri bat, Santiago Garridorena, zuzendari laguntzaile moduan eta muntazaile moduan lan bikaina egin du, eta aurkezten digu halako ikuspegi bat, gu seduzitu gintuen Bigas horren irudi oso ona. Ura oso eskuzabala zen, eta azkenean, hil eta gero are gehiago, zeren eta zinta hauek utzi baitizkigu, eta haien bidez egin ahal izan dugu dokumental bat, maitasun askorekin, samurtasun askorekin eta respetu askorekin egindakoa, eta mirespen handiz noski. Hori da nik esan dezakedan guztia, uste dut nire lagunek ere asko izango dutela eransteko. Gaurko proiekzioarekin amets bat burutzen da, amets hura hasi zen film bat eraikitzeko ideia balioztatu genuenetik, zinemaldi honetara iritsi arte, oso harrera eman digu, eta oso balioztapen ona egin du film honena. Izan ere guretzat zen amaiera. Produktu hori publikoaren artean ustea. Bihar beste bat hasiko da, alegia film hau banatu ahal izatea, eta jende asko ezagutu ahal izan dezan guk ezagutzeko izan genuen sortea, izan genuen Bigas hori ezagutzeko. Zerbait erantzi nahi duzue? Orduan galderetara pasatuko gara. Galderaren bat izango duzu, Kaixo, denoi, nik galdera bat dut Javierentzat, lehen Jordirekin hizketan jardun dut, baina atzo filma ikusten iruditzen badirudi Bigasekiko film bat, zela film bat baino gehiago, ez zala gauza tipikoa, zuzendari batek esaten duela ekintza eta hortan gehatzen dena, baizik eta halako ikasketa baten parte bat zela, filmaketatik haratago, eta Javier hemen dugunez, ezagutzen dituzu lan egiteko beste modu batzuk, batez ere Hollywooden, galdetunen izun, ea ez duzun falta sumatzen humanizazio hori lan egiteko orduan, presa horiek, badirudi Bigasek ez zukala inoi presarik, ez da dena hain mekaniko, hain artifiziala, eta badirudi Bigasek ematen ziren trataera humano bat. Bai, eta batzuetan sasitan ere sartzen zintuen. Monegrosen 100 gradu zeropeanan zintzilik, eta nik uste zagun zer da luerda ezpiko bat, eta horla zintzilikatu egiten zen, ez? Oz hartan. Beraz, Bigasek bazeukan zerbait gu alako nasketa miresgarri batean sartzeko, hori haren kontua da. Noski, badaude beste zinema batzuk, beste zinematografia batzuk, are gutxiago praktikara ematen direnak, horrelako gauzak, baina Bigasekin festa bat zen beti. Baina errespetua lanarekiko hori bai. Ez serioegi hartzea lanean ari zenean, hori oso argi zeukan Bigasek. Orduan, falta sumatzen dugu Bigas ez bakarrikarren lan egiteko modua, bizik eta persona bera. Hurrengo galdera mesedez. Bigas gizon ausarta zen. Nire galdera Bardem jaunari egin nahi diot. Nik gogoan dut, Bardem gazteak rugbian aritzen zenean Madrilen, eta jokalari ausarta zen. Gero izan zen gizon ausarta, eta izan da, eta da, antzezle adoretsua, eskerrik asko. Bueno, horretxe, bertan bukatu da, prentsaurrekoa, uztagun hortan.
Ez, nire galderak zuk hartu zenituen, rubitik hartu zenituen balio horiek baliagarriak izan zaizkizu gero zure lanean. Eskerrik asko, ez dakit bat natorren guztian, baina rugbia, bederatzi urteekin hasi nintzen rugbian, eta irakatsi zidan taldea zen garrantzitsua den rugbian. Han hor ez dago izarrik, ez dago jokalari izarrik futbolean bezala. Errespiratu handia dago arbitroaren ganako. Eta zinema da pixka bat horrela, izan beharko luke, baina oso klasista da zinema. Oso piramidala eta diktatoriala kasu askotan. Baina taldea da zehazki daki elkartuta merezi duen gauza egin dezakeela. Izan ere, ez bazenion kideari laguntzen, behar bada, txikitu egingo zuten. Eta hori irakatsi zidan, eta nahi nuke, zineman ere horrela funtzionatzea, aktorea antzesten du, zuzendariak filmatzen du, baina ez baldin badago, katerina daraman mutila, eta naukera guatatzen da, goseak daude, ezin da lan egin. Egunon, Javierrek lehen galderari emandako erantzunaren irotik, galdetu nahi alarguntzari, ea uste duen, bigarren zinea egiteko moduaren oinordekorik izango ote den. Niretzat bigarren bakarra zen, eta errepikazina, beraz, uste dut ez. Baina nire iritzia da, besterik ez. Egunon, bi galdera neuzkan, inorentzatez, berezeki, lehena atzo dokumentala ikustean, harritu egin ninduena, haren izaeratik zen ezinezkoa zela simpatiko ez izatea. Zeren eta halako bizitasun eta ilusio eta dario, ia infantila ez, bizi gogo bat eta pozanti bat. Eta galdetu nahi zuet, horrela gogoratzen duzuen. Eta aktorei beha oso trebea zen, diamante gordinak aurkitzeko zuen lehen filmak izan zirenarekin. Uste duzue talentu berezi bat zeukala antzezle gazteak aurkezteko? Eskerrik asko. Uste dut, Bigasek gauza asko ikusten zituela, besteok ikusten ez genituenak. Eta hoien artean aukeraketa, bat talentuaren eta antzezleen aukeraketa. Komeni zaion erako, baina ez bakarrik antzezleekin, lan egiteko orduan ere. Bazeukan begirat da bat, bi pausu haruntzago balego bezala. Eta eskatzen zizkizu gauza batzuk zuk ulertzen ez zenituen gauzak, baina fitatu egiten zinen eta uste zenuen. Eta miretxe egiten zen zu aktore bezala garrantzirik ematen ez genien gauza batzuekin. Eta beste gauza batzutan jartzen zenuen guztia eta ark iribarre egin eta esaten zen oso aktorena da, Ez dakiz zergatik esaten zuen, orduan, bazeukan alako radiografiatzeko ahalmen bat, arpegileak, paisaiak, estenak, filmean dago hiru txakurren saiakera aktorala, eta bigaz hori egiteko gai baldin bazen hiru txakurrekin, zer ez otezun egiko hiru personarekin, hiru antzezlerekin, ez dauka gehiagorik esateko. Besteek zerbait esan nahi duzue? Nik ohar bat egin nahi nuke, parte teknikoan eta
zen garatzea eta esplikatzea eta partekatzea, alegia ikusizko artista zen aldetik. Zinema askotan gorpuztu egiten zen sentiberatasun piktoriko hori, eta Jordik zioen bezala, askotan, asko zarago zegoen, edo beste toki batean, filmean, parte batean, bere ehorztea egiten du, eta kontatu zidanean oso harina iruditu zidan. Baina filmean ikustean eta bea ikustean bere buruari agur esaten, ez bakarrik gauza simpleetan edo gorputzari dagozkionak, baita gauza espiritualetan ere oso aurreratuta zegoen, eta filosofia bat zeukan, bizipoza, eta zoriotasun ona daukaguna guk denok, da bera dagoela filmean, eta partekatu egin dezakegula. Eta horretara iritsi ahal izatea, zineman zaila da sentibertasuna hain urruti eramatea, horrek oso pozik utzi nau proiektuaren barruan, hori zen gaineratu nahi nuen oharra. Nik gauza bat galdetu nahi nizuen, baina nahiko erantzuna geratu da. 2013an hasi zinaten lan honetan, modu emozional batean, esan duzun bezala, ze lotura zenuten denek bigarrenarekin, eta jakin nahi nuke, ia 3 urte geroago, dokumentala aurkezten ari zaret, hau espero zenuten, ze sentimendu eragiten dizue emaitza ikustea, gogobeteta zaudete, uste beste zer gaineratuko zenuketen, sorpresa bat izan da, onaino iritsi izana? Tira, gaur ari gara lehen inpresioak hartzen, oraina gaur arte, hain sartuta zaude proiektu batean, azkenean, baina zuaitzek ez dizute basua ikusten uzten. Hainbestetan ikusi duzu, baina seguru gaude, justizia egin diogula, haren nortasunari. Oraintxe bertan zure lankide batek esan du, ikusi ondoren zaiola ezinezkoa zela, haren laguna ez izatea. Eta hori jadanik ondorio niretzat pozgarria da, zeren eta nola edoala lortu dugu nahi genuena, alegia jendeak ezagutzea bigaz hori hain positiboa, hain optimista beti, baikorra, nik posta elektroniko mezu asko dauzkatarenak eta konturatzen joan naiz, danak segidan irakurrita, ni beti kijatzen nintzela nire lanaz, nire bidaiaz, eta haren erantzuna beti zela modu baikorrean jartzea nire kexeak, alegia ikustarazten gauza baikorrak zeuden dela nire puntu kritikoietan. Eta oain, lehen ez izan konturatzen, baina horrela dena segidan irakurrita konturatzen zera zein baikorra zen. Eta gero, Santiagok ohartarazi duena, bigaz horrek urbildu egin gintun denok lurrera. Besarkada bat ematen dio arbola bati, eta benetan ematen dio besarkada sentitzen zelako, batez ere bere etapa ekologikoagoan eta sartu zenetik, zen oso lotuta zegoen lurrari, eta naturatik zetorren denari, eta kutsatu egiten zintuen. Ez dakit, niretzat gaur hasiko gara ikusten, eta gaur gabeko proiektzioen ikusiko dugu zer reakzio dagoen, eta zein izan den ondorioa. Hurrengo galdera mesedez. Kaixo, nik filma bart ikusi nuen, eta jakin nahi nuen, zergatik egin zuen, azken muntaia, hemengoak ez garenok ezagutzen dugu haren film batzuk, nik ezagutzen dut Jamon, La Camarera del Titanic, eta besteren bat, Buenos Airesen estrenatuta ikusi izan ditut, bestela zinemaldiren batean. Ikusten dut oso film intimoa dela bere familiarekin, bere zaletasunekin, bere lagunekin, bere kastinekin,
Oso liluragarria izan zen filma ikustea, Bart. Jakin nahi duzu, zergatik ez zen alako labur gisako bat, atera? Bai, filma da, Bigaslunaren kuaderno bat, eta gonbidapena hor dago. Ez bakarrik filmak ikusteko, baita haren lan plastikoa. Eta Bigasen filmografian, hasierako 70ko filmak, irudiekin lehenbiziko frogak egiten hasi zenean, eta azkeneko filmeraino digitalekin eta bar, hor dago dena interneten daude eskura. Orduan, kuaderno hau da haien bila joateko, ni egia da Argentinan ez dara oso ezaguna, baina ni pozik egongo nintzateke aurkezpen honekin pizten baldin bazaizu gauza gehiago aurkitzeko gogoa. Orduan filmak bere beharreko beteko du. Eta ze aukera komertzialik dagoen, baina diozun bezala guretzat gazetarientzat jarrituko dugu ikertzen eta ezagutzen ez duguna. Oso ongi. Hurrengo galdera mesedez. Ondoan. Egunon. Leonor, Jordi, Javier eta Aitana bertan ditugunez, esplikatu mesedez, ze anekdota duzuen kutxunena, Bigasena, ez laurok, baina baten bestek. Nik kontatu dut jada gaur goizean, baina niretzat esaten du asko Bigas nolakoa zen, seguru ez denean, bola berunten adibidez, egun batean estena bat egin genuen, Jorge Perugorriak makilatzen zuten Albako dukesa margotzeko erabiltzen zituen margoekin, eta nik gaizki sentitzen nintzen, eta estrenean naizu Bigas gaur, ez dut uste eman ahal izango dizudanik, behar duzuna, ez naiz seguru sentitzen, ez dut ongi egingo, eta esan zidan, gaizki egin dezazula nahi dut sentitzen duzuna bakarrik egitea. Eta zauden bezala, antzestea, ikusi nahi dut ze ari zaizun gertatzen une honetan, eta ordon, Bigas beti zur alde zijoan. Ez zitzuzun inoiz indarkeriazko egoeratan sartzen, konfrontazio egoeratan sartzen. Beti baliatzen zen, arduratzen zion transmititzen ari zirenaren egia eta beti aprobetxatzen zen bere lanerako. Azken galdera baterako, denbora daukagu. Bai, Santiago Garridorentzat, zuzendariarentzat, lankideak aipatu duena, Latinoamerikan Bigasen ezagutzaz esan. Uste duzu honi esker ezagunagoa izango dela, uste duzu haren ibilbidea herrialde batzuetan ez dela Espainian bezain ezaguna. Bueno, niri gertatu izan zait bidaiatuz, Mexikon esate baterako afektu handia diote, ez dakit huevos de orogatik den, edo uste dut Bigas idatzi zuen gauza bat esan da, Bigasen begiratzeko modua, mistiko esatzen zela eta lotara jaten zela pagano. Ikono batzuen autorea ere bada, ez bakarri jamon. Bere ikonografian simboloekin lan egiten zuen, eta batzuetan esan naia ere aldatuz. Latetako la letxe ere, gai horrekin, hainbeste ikusita umetan eta beti toki berean, Bigasek niri behintzat irakatsi zidan beste toki batetik ikusten, metafora egiten zuen janariarekin,
Ni Bigas ezagutu nun 2001, Espainiara etorri nintzen zinema digitalezko ikastar bat egitera, orduan inkognita bazen. Nik asko lan egiten dut umeekin, eta saiatzen naiz haiei irakasten, kontuak kontatzen, eta protagonistak izaten, eta ez bakarrik ikusle hutsak izan ez daitezen. Eta hark ere filosofia horren parte bat eman nezake egun osoa haren esaldiak esaten zuen 21. mendeko analfabetakoak izango zirela, irudie bitartez komunikatzeko gai ez zirenak. Eta mezu hori eta ikono horiek eta irudi horiek espero dugu jende askoren gana, ahalik eta gehien gana iristea. Haren lan plastikoa ere, haren desira personal bat zen, erakustea ere haren lan plastikoa. Ikusizko artista bai zen, Bigas. Espero dut filmak hori erakustea, eta hori da dudan zoriona. Eskerrik asko denoi zuen presentziatik. Eskerrik asko denoi.